Gernika Lumoko udalak berriro sarituko ditu merkataritza sektoraren jardunbide egokiak. Epea apirilaren 19an amaituko da sari horiek jasotzeko. Merkataritza bokazioa Gernika Lumon ere saritzen duten eta udala, Oizmendin ere aipatu genuen bezala, abian jarri zen Nik Gernikan lehiaketaren 3. edizioarekin. Horren bidez, herriko merkataritza eta ostalaritza sareko profesionalek egiten duten lan bikaina aitortu nahi da, bai eta ematen dituzten produktuen kalitatea eta bezeroekiko duten tratu ona nabarmendu ere. Sektore horrek 750 pertsona ingururi ematen die lana eta 400 lokal baino gehiago ditu irekita. Lehiaketa honen bidez, udalerriko bizitzarik luzenetako establezimenduen ibilbidea goraipatu nahi du udalak, eta baloratu egiten da, alaber, bai jendearen arreta hobetzeko egiten duten ahalegina, edo bai enpresa txikiak garai berrietara egokitzeko praktika berritzaileak sartzeko egiten duten ahalegina. Ildo horretan, udal garapen arloak, merkataritza eta turismokoak, merkataritza 3 kategorietan bereziko ditu. Merkataritza ibilbide alde batetik, Gernika Urdaibai markak bultzatzea bestetik, merkataritza berritzailea 3. bide batetik, merkataritza berria 4. bide batetik eta auzo merkataritza. Horrez gain, ostalaritza atal bakarrean egingo dela jakinarazi dute. Sariak 1000 eurokoak izango direla diote, atal bakoitzean hain zuzen ere, eta txikizkako merkataritza edo ostalaritza jarduera duten tokiko guztiek har dezakete parte. Merkataritza gisa honako jarduera hauek onartzen direla jakinarazi dute udaletik, pilapaindegiak, apaindegiak, garbitegiak, kopia dendak, argazki dendak, konponketak eta gimnasioak. Izena emateko epea beraz, apirilaren 19 arte egongo da zabalik, udaletxeko zerbitzuan eta parte hartu nahi dutenek informazio gehiago lor dezakete merkataritza bulegora deituz. 94625 telefono zenbakian. Aurreko edizioan 50 establezimenduk aukeratu zuten sari horien 4 kategorietako bat, eta hauek izan ziren sarituak. Adela Gasteiz, Taberna Legoie, CrossFit Gernika eta Izaskun Arategia. Epaimaiaren erabakiak gala berezi baten argitaratuko dela azpimarratu dute udaletik eta irabazlei sariak emango zaizkiela.